Gabon giroa berezia da. Gauza bereziak egiteko garaia, magia egiteko garaia. Zarauzko dendetan erosterakoan, kalitatea eta originaltasuna aukeratzen ditugu. Eta herria, familiak eta ametsak ere indartzen ditugu. Zarautzen egiten dugun erosketa bakoitzak eragin handia dauka herrian, pentsatzen duguna baino handiagoa. Eskerrik asko negozio txikia indartzeagatik. Aurten jarri zura letxoa erosketak egiterakoan. Bezero guztiek osatzen duzue gure historia. Zentzuz eta maitasunez oparitu. Zaindu geurea den merkataritza.